arratsaldeon hon bai honatik, maiatzaren sortzia armistizioa, iruru goita ama bortzurte, munduko bigarren gerla bururatu zela, besta eguna, Europaren partea handi batean, hemen ere bai Ipar Euskal Munduko bigarren gerlan, mila bederatzea unta ogoita meretzietik behogoita bortzerat, iruru goio milio jo lagun hil ziren, gehienak zibilak, hauen artean eunka euskaldun. Jamatiete etxe berria, mila bederatzi eunta ogoita bilan osortu zen bai eta ongi gogoratzen du gerla, libro zegoen afrantziarat ies egin zuen. La neate joaiteko alemanen dako, bua, bara, Eztena, lanea jomerginin, ez da hit gero ze emain eta ze zera, le, le, blokoz, lako emengo gazteria ikita iten zusten. Hortako eskapatu ebenteik. Jamatik frantziako marinaren xamua itxasuntzi e hontan ibili zen mundu guan bagna. Ez bine lanik atzaman, gero hortako engaietea nintzan senta bilon bainiten eta engaiateak alamaren. Berrogoita lauko martxoaren ogoita zazpian, Amerikarrek miarritze eta angelusun situ zituzten nahi gabe, alemanek okupatzen zuten aireportua desegina izan zutelarik, eunta berrogoita bortz hil eta berreunta berrogoita amar kolpatu ziren. Armantza iziarria, eta behatu dugu, bazien avionak, me, ba ez potatru, milaka, bainan iziarrizki, Basatzen ziren eta demora edera egin. Hamabi urte terdin itin, eta eskola emileak eban gintuen, eta lurpean txartzeko. Enitzen suti gehiutena. Gazte guzti ziren. Eta hori, pin, pan, lehu zireta Tiroka izan, aireplan asko etorizien eta alde guzi eta tiroka izan eta jende guzia, antzen guzia, dena zaltza lalurian eman ba zen. Basen hil bat, presurna bat hil bat eta bertziak azien ba, ba kolpatu geake. Baionatik laureun kilometrotara eta horradur zurglan erri emblematikoa berrogoita laukoekainaren ekainaren amarrean alemanek seireun eta berrogoita amar lagun hemen hauetatik berreun aurrak ziren. Jacqueline Pined Baionarrak larogoita bederatzi urte ditu eta bertan zegoen sarraskiaren egunean. Si, Beldurgarria izan zen bere aita ama eta amatxi zituzten naziek. Eizan. Tu e ma mère et ma grand-mère dans l'église. Emasteak bizirik Elizaren barnean, Jacquelinek 19 urte zituen eta 10 urteko anaiarekin salbatzea lortu zuten. E, on a la chance parce que Etxe batean ezkutatu ziren aleman batek ikusi zituen eta alde egiteko agindu. Oine ibili ziren orduan denbora luzean gaztelu batera eldu arte. Bertan Robert Hebrasek hartu zituen sarraskiari buruzko liburu honen egilea eta laguna hundia da. Non parlo, non pa. Jacquelinek ez du barkatzen eta gaurko alemanei buruz galdetzen zaiolarik erantzuna biziki argia da. Dit Gorroto ditu ez baitute sekulan barkamenik eskatu. Ez du anzten eta irurgo jurte dara matza historia ipatzen gazteak jakindezaten eta horrelako bertze sarraskia saiesteko. Ilabete batzu geroago, mila bederatzion eta lauko udan aliatuak probentzan sartu ziren itxasotik eta gure jamatik antxezegoan. Galdu ginin, untzi bat, ordenak laguna ginen, hor eta bost untzi ginen, beti elgarrekin ibiltzen ginela. Eko. Zenako, bade, baitaki. Joan den urtahilean, irurogoita ama bost urte bete ziren Auschwitzeko esterminazio ere mua askatu zutela Errusiarrek, baionako juduen zaturte muga mingarria, emengo irurugo judu eraman zituzten, rabinoa ere anilzen, bibaizik ez ziren bizirik itzuli. Okupazio garaian naziek frantziako erritarrak lan egitera behartzen zituzten, batzuek ies egiten zuten eta Auschwitz erat eramaten zituzten, bertziak bertze, emilo gutu negra zpandarra. heldu zen eskolat, eh? eta eh, baziren zelaian hilzen zien, eta gu adina zuten, eta zelaitarrak zelaitarekin, eta hasketarrak hasketarekin, eta Lapurtarra Auschwitzen hil zen mila bederatzeunta berrogoita lauko ekainean, askapena baino zazpi hilabete lehenago, ogoita bat urte zituen. Eskapatu ziren lehenik, hemendik batzu bat ziren, ziren beti zonbait eskapatzen zirenak hemendik hat, edo handikunat. Ego, ziren, hemendik eskapatzen zirenak hat, edo handikunat heldu. Gertzen beti aize, jakitia. Espainiak ez zuen munduko bigarren Gerlano parte hartu, baina negualdeko eskaldun batzuek bai, Gernika batalloia etxetik urrun borrokatu zen Frantzia askatzen laguntzeko. Agirek bazituen gudariak hemen, ieslari bezala, egin artean ere, eta kepa ordoki eien buru. Apirilaren amalauean, seieguneko borroka hasi zuten lur muturau askatzeko, bertan Alemaniako lau mila soldatu zeuden oraindik. Behar zen hori libratu. Bortzo gudari hil eta asko zauritu ziren, lurraldea askatzean gudariek ikurriña eman zuten bunker baten gainean. Puente de Graveko borrokan ere parte hartu zuen jamatite txeberriak, Frantziako marinarekin itxasotik borrokatu ziren, bordeleko portuaren txartzean ziren minak minatzen eta kentzen zituzten. Estenak zetxien pasatzen al, girema nanator. Ba, bendu txengira, ba. Txeginu <laughs> ema, luga, tazera, pinuak, arbolak, eta memento hartez bazen eta Alemanak, mana kukutiak eh? beste la beste sokoatiak ninen. Okupazio lehen egunean aleman bat hilzen zen istripuz odonimanelo izunen lehen biktima izan zen. Jendek erraiten zuten, ba, azkenean alemanak uh, uh behar dartsuak dira, baina nahiak ere hil zen aldira. Alede bortz alemanak izan ziren nagusi. Bako txau milu mila zen eta denak isil eta biribil, eta rekizizion atzentziusten, alimale, arrontze. Ez auto sentiture ba, ez bai ginoen, nahi ginoen eta Haino, ez ginuen, etxian biltzen baitzen laurari itxetan. E, jakiten hau zu, memento txakatzi helahek gerla demorakoak. Eh. Eta bai alemanen legeak eta murrizketak jasamaizituzten. Amarrointak entzine, etzinuen eta argi iber. Bortz urte hilunen ondotik, berrogoita bortzeko maiatzaren sortzian, gerla bukatu zen. Bartu beste? zielai e besta. <laughs> Gazte ginen gure, baino ez ginen parteik e besta. Agini naski, eta eh? Ta kontent, oso hini maigira. <laughs> maiatzaren sortzia, gogoratzeko Maiatzaren sortzia, gogoratzeko eguna.